Opa, kaixo, bideo honetan urrengo limitea ebatziko dugu. Ikusten dugu isa infinitora doala, goia daukagu polinomio bat eta beste polinomio bat. Hemen polinomio hau ez daukagu adierazita modu orokorrean edo gustatuko zaigun moduan, beraz, nire gomendazioa hau ebasterakoan da lehenik eta behin beko polinomio hori idatziko dugu nahi dugun bezala. Zer egiten dugu, azkenean eragiketa hori egiten, ezta? Izango zen 6, ken, 6, isa berriru, ezta? Bakarrik egin dut honen eragiketa. Eta, gomendatzen dizuet, hau beti jartzea ordenean. Zer da ordenean jartzea? Beti berretzaile altuagoa duen isa eta bere koefizientea, beti eskerrean jartzea eta txikiena, eskuman kasunetan handiena da, -6 isa berriru. Beraz, hau bihurtuk egunuke -6 isa berriru gehi 6. Hori izango litzateke gure beko polinomioa, ezta? Beraz, hau berriazten balin badugu, izango genuke 10 isa berlau, gehi 5 isa zati, -6 isa berriru gehi 6. Hori izango litzateke gure funtzioa, kasunetan, ezta? Ederto ba. Bueno, idatzi dizuet indeterminazioa dela infinitu zati infinitu bezalakoa, egiten baldin badugu, hemen daukagu isa berlau, infinito bider infinito, bider infinito, bider infinito, infinito emango digu, 5 bider infinito, infinito izango denez, infinito gehi infinito, infinito. Vale, goiko partea. Behan ikusten dugun ez daukagu infinito berriru. Hau da, infinito, bider infinito, bider infinito. Horrek infinito ematen digu, baina biderkatzen dugunez negatiboa den zenbaki batekin horrek minus infinitora eramaten gaitu. Horatu ze hori askotan eratzen gara, infinito bider zenbaki negatibo bat da minus infinito. Vale, eta gehi minus infinito gehi da minus infinito. Beraz, hemetik aurri datzi dizuet, benetan indeterminazio hau ez dela infinito zati infinito, baizik eta infinito zati minus infinito. Beste bideo batzuetan komentatu dizuet baitare, berdin zaigu infinito zati infinito, edo infinito zati minus infinito, edo minus infinito zati infinito bezalako indeterminazioa. Berdin arituko gara, indeterminazioa mota guztioiekin. Azkenean da, infinito eta infinito agertzea bai goien eta bai behan, eta polinomio bezalako adierazpenak izatea. Horrelakoetan, badakigu, izango dugula metodo zehatzago bat edo luzeago bat, zinetan ikusten dugun zergatik gertatzen diren gauzak, eta beste bat, intuitiboagoa eta maila altuagoetan batxillergoan, normalen irakasleak usten digutela, ze metodo zehatza, azkenean esan dezakegu ulertu dugunean, simplifikazio batzuk egin daitezke, eta bide asko erraztu egiten da. Vale, lehenik eta behin ikusiko dugu zein den metodo zehatz hori. Metodo zehatz hori egiteko, oso interesgarria da horrela izatea idatzi eta polinomia zergaitik. Identifikatu behar dugula zein da berretzaile altuen daukan isa, bai goian eta bai behian. Ikusten dugunez, guztien artean, bat bakarrik behar dugu, guztien artean altuena da isa berlau. Beraz, egingo duguna da, bai goiko partea, bai beko partea zati isa berlau egitea. Gogoratu, funtzio bat egiten baldin badugu bai goian eta bai behan berdina, azkenean da funtzioa bider bat egitea, eta funtzio bat bider bat, azkenean funtzio bera daukagu, ez dugu esertarako funtzio aldatzen. Egiten duguna da, moldatu gu nahi dugun modu batera eraman alizateko. Beraz, hemen daukagu adierazita. Da, goiko partea, 10 isa berlau, zati isa berlau, gehi 5 isa zati isa berlau, eta behan daukagu 6 zati isa berlau, 6 zati isa berlau izango litzateke, hemen ez daukat ordenatuta, esan dizuetan bezala, baina 6 zati isa berlau izango zati hau, eta gero -6 isa kubo zati isa berlau. Orduan egiten dugu, gogoratu, zatiketa hoiek egiteko kontuan izan behar duzuena, beti dira, horrelako berretzaileak zelako jarra daukaten, isa ber m zati isa ber n bezalako adierazpen batean, lortzen dugun da isa m ber n. Egingo dugu adibide bat. 5 isa zati isa berlau. 5 utzi egiten dugu, isa zati isa berlau, isa bakarri daukagunean, horrek esan nahi du isa ber bat daukagula, bat ken lau izango da -3, baina badakizunez isa ber -3 edo bat zati isa berriru hemen daukagunez bezala, berdinak dira. Beraz, hau da lortzen duguna. Zergatik lortzen dugu guztiak askatu izateko nolabait, eta baina askatutak ditugunean, orduan infinitoa esartzen diogu isa guztietan, azkenean da limite aplikatzea, infinitoa ordezkatzea isa guztietan, eta ikusiko dugu zer gertatzen den. Ikusten dugu, lehenik eta bi, hau 0 doa, 0 doa, 0 doa, eta 10 bakarrik geratzen zaigu. Hemen jarri izuet gorriz, baina ez dakit oso ondo azalduta dagoen. Esango izuet, hau ondo egiteko, ze dago detailetxo bat, ez baldin bezalete konturatzen oso erreza da, metodo honekin oso erreza dela jatea, eta emaitze txartu izango duzue. Da negatiboen kontu bat. Ni beti esaten dizuet,
zenbaki bat zati 0 egiterakoan, horrek plus infinitura edo minus infinitura eramaten gaituela. Garrantzi asko izaten du, zenbaki hori, kasu honetan 10, positiboa baldin bada, esaten dizuet, positiboa baldin bada plus infinitura doala, eta negatiboa baldin bada minus infinitura. Baina 0 honek baitere badauka garrantzia, eta ez gaiti dauka garrantzia. Begiratu behar dugu, beko elementu guztien artean, bean agertzen diren guztien artean, horregatik gomendatzen dizuet hau ikustea, zein da orden altuagoa duena. Kasu honetan isakuboren eta honen artean isakubo da garrantzi gehien izango duena, ezta? Orduan egin bar duguna nolabait da begiratzea zelako jokamaldoa positiboa da negatiboa daukan horrek. Esaten, orain imaginatzen zaituz, ni pentsatzen nuen hau ja gutxi gora bera dominatzen nuela, eta orain hasten da esaten negatiboa gora, negatiboa bera, moduz errez bat. Ordenatu beti polinomioak, eta bakarri begiratu behar duzu ezeinua orden altuagoko duten elementuen artean. Esan nahi duena da, hau guztiak egiterakoan eta 0 bihurtzerakoan, 0 hau eta 0 hau ez daukatela garrantzi berdina. Eta naiz eta hau plus 0 esan eta minus 0 esan, azkenean garrantzi gehien daukana izango da handiena dena. Beraz, hau da interesatzen zaiguna. Horregatik begiratu behar duzuenez, da, hau negatiboa denez, hemen negatiboa garrantzi izango duela, eta izango dela 10 zati ber minus 0, izango dela minus infinito. Metodo honekin pixkat korapilatsuagoa da azaltzea. Aldiz, metodo zuzenera baldin bagoaz, gogoratu metodo zuzenean, esaten izuela, egin bar genuen gauza bakarra, da geratu. Zenbaki, polinomio bakoitzetik, bere orden altuago zuen gai bakoitzarekin. Beraz, limite hau, berdin du dezakegu, limite isa infinitora, goian handiena izango da 10 isa berlau, eta handiena behan izango da minus 6 isa kubo. Zergaitik, horatzen bali bauzue, hemen esan dugu, horrela idatzita, minus 6 isa kubo izango da altuena, ezta? Horrela idatzik dezakegu limitea. Eta kasu honetan, berdina, esaten dizudana, daukaguen polinomio bat, hemen beste bat, begiratu behar dugu, zein polinomio den aldiagoa, hemen goikoa, edo bekoa, edo berdinak diren, azalduko izuet. Berdinak baldin badira, esan dugu, aurreko bideotan baita ere, berdinak baldin badira, simplifikatu egiten da eta zenbaki bat emango digula. Eta kasu horretan, egingo ditugu 3 adibidez berdin, bale? Zuek ikusteko zelolako garrantzia izan dezaken beko horrek negatibo izatea. Ni baldin badaukat. 3 kasu ezberdinak egingo ditugu. Ni baldin badaukat. Limite isa infinitora 10 isa berlau zati minus 6 isa berlau. Demagun berdinak direla. Horrelakoetan egin behar dena da simplifikatu hau honekin eta geratzen zaigu zenbaki bakar bat. Geratzen zaigu limite isa infinitora 10 zati minus 6. Eta hau da, zenbaki konstante bat denez, 10 zati minus 6 zuzenean, eta hau da, post zati minus 3. Beraz, ikusten dugunez, hemen negatiboak badauka garrantzia, ze minus 3 ora gertzen da. Orain ikusiko dugu ze gertatzen den, limite isa infinitora doanean, daukagunean 10 isa ber 3 eta azpian minus 6 isa ber lau. Vale. Orden altuagoko polinomia behan dagoenez, isa ber lau, isa ber 3 baina handiagoa denez, beraz badakigu limitea 0ra joango dela. Garrantzia dauka negatibo honek? Minus 0 da emaitza. Da mania bat, niri gustatzen zait emaitza jartzea laranjas, eta horrela naranja ikusten duzuen bakoitzan badakizu emaitza bat dela. Beraz, minus 0 izango dezen emaitza, baina minus 0 eta plus 0 edo zer ez jartzea berdin-berdina denez, negatibo horrek esaitu ez oratu behar. Baina, gure kasuan isa infinitora doanean daukagula 10 isa berlau zati minus 6 isa berriru, kasu honetan dakigu infinitora joan behar dela goikoa delakoan bekoa baina handiagoa, infinitora doa, baina positiboa eta hemen negatiboa daukagunez, minus infinitora joan beharko da. Beraz, kontu handia izan, eta beti polinomio bat, zati beste polinomio bat egiterakoan, begiratu, naiz eta erabaki, zenbaki bat, edo 0, edo infinitora doan, ikusi bere gairik altuenak, polinomio bakoitzan gairik altuenak daukan zeinua. Ze hau izango bazen, minus, baitare, hau izango bazen hemen, minus 10 zati isa berlau, zati minus, positibo izan barko zen. Orduan, kontuz horrekin, bideo hau batez ere da, zuek nabaritzeko zenolako garrantzia izan dezaken, eta gainera horrela jarrita are eta errezago izango da zuek liatzea, baina saiatu hau ulertzen.